Garateko gaina hemen dute. Etxera azkarra, zuzenen helmugara. Eta helmugan. Esprinean. Xakobeokoak laster emandu Amore. Ezekiel Moskerak. Eta Leia de la Fuenteren eta Samuel Sánchezen artekoa izan da. Errepidea lehor. Zorionez. Etxera Zabala. Eta hemen duzue. Hemen duzue esprina aurtengo ekitaldiara duen indar neurtzea. Errez nagusitu da Samuel Sánchez. Bigarren de la Fuente. Eta hirugarren Ezekiel Moskera. Ondoren pelotoia 21 segundura. Rojas, Aitor Galdos, Victor Hugo Peña eta David Herrero buruan zirela. Honemestez Euskal Teleuskadiren bigarren garaipena izan da gaur. Denboraldiko bigarrena, aurrenekoa Koldo Fernandez dela Realen izan zen. Eta gaur Samuel Sánchezena. Entzun dezagun zer zioen protagonistak proba amaituta.